Eta lehenengo taldekideak Armentiakoak dira injustu ere, eta ikusiko dituzue, ezagutuko dituzue, izan ere 2019an Araba Euskaraz Armentia ikastetxeak antolatuko du, eta bertarako prestatu dituzten kamisetekin datoz parte hartzaileak. Zarena zarelako zugan taldearen kantuarekin datoz, eta primeran egiteko asmotan gainera, txalo bero bat eurendako! Qué vergüenza, tío. Txiporronka bakarrari izatera elteko, zaren azarelako, txez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu datu, bilatu auki ezazu. Zabia hor nintu, ikerketa tiro ezan, zaten eman buruari ez inori zen bibetik. Batin zuloan topatzen, barnetik ateratzen, zeraka itzulita da. Plastika, eutzi, borroka bakarrari, izatera elteko, zaren azarelako, ez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez. Zorionak, neskak! Zelako hasiera polita eman diozuen kantariri. Bueno, zelan, ondo? Bai. Bai, ez da? A ber, neskak, kontatu behar diguzue, non ensaiatu duzuen? Osa, leku bitxietan, ez da? A ber, adibidez. Bakoitzak esan dezala leku bat? Ikastelako patioa. Bale, bueno. Ikastolako gelan. Bale. Txoko batean. Txoko batean... Garajetan. Garaje batean. Ondartxan, ondo. Orduan, badauzkazue leku desberdinak, ez da? Eta norbaite lagundu izue? Ez. Zue bakarrikor garajean eta ze kotxeak pasatzen ziren? Bai. Ba, bai. Eta zue gor... Eia da, normala da, garaje bada, ez da? Bale, bale. Bueno, neskak, ja nervioak enduta, ez da? Bai. Ba, bai. Azko sobeto. Venga, arna sartuko dugu. Bale, bagoaz eskantzatzera orduan? Bai. Bagoaz, amaia, zeia, presioa kentzeko. Bagoaz? Primera baitor. Agur ba. Txalo bero bat hauendako ere.